ongi etorri, Arratsaldeon, Gernika Jai Alai pilotalekuan Gran Slameko finala jokatuko dute, orain arte bide osoan zer. Bikoterik onenak direla erakutsi duten Olaran eta Lopezek, Barandika eta Ekiren kontra. Uztailaren 8an hasi ziren torneo hau jokatzen, 15ean, 21ean, 29ean, abuztuaren 5ean eta 12ean eta finala gaur jokatuko dute, une batetik bestera, beteta dagoen pelotalekuan bi bikote hauek. Sake Urdin, Xavier Barandikak jarri du finala abian. Besoa jaso egin dute epaileek, falta izan den seinale, lehen da biziko tantoa beraz, gorrientzat izango da. Felix Espilla, ongi etorri, zer moduz? Ondo, ametxe, beste kitxaldi bat, ikustena zestapunta eta ambiente honekin. Oso giro ona, armailak beteta, txapelketa osoan zehar jende asko ibili omen da hemen. Gaur iaia gehiago ez da kabitzen. Jan Olaran, aurrelari korria izango da 28 urte, metro eta 74 zentimetro eta 74 kilo, pauekoa da. Atzelari txikia, neurriari dagokionez, baina handia jokoari erreparatzen baldin badiogu. Handia zentzu guztietan Imanol Lopez da, 33 urte, metro eta 94 zentimetro eta 93 kilo. Aspaldiko partez Euskal Herrian jokatzen ari daudan eta ia partida gehienak irabazten. Beste pelota bat atera dute gorriek eta atera du Olaranek. Lopez. Ekigoi Martinez, Barandika eta Bera txapelketa hasieran ez ziren inungo kineletan ageri, baina ez usteko aurrera egin dute eta finalera iritsi dira. Gaur euren helburua irabaztea izango da. Olaran errebotean pelota ipini nahi, Ekik eutxidio eskubiz. Lopez gorriak agintzen, defentsa lanean Ekigoi Martinez hemen atzealdean. Imanol. Jokoan Barandika sartu da, azkar atzeratu pilota. Erreboteatu aurrelariak egingo du, Olaran egondo. Barandika. Lopez. Eki. Joko gola da ikaragarrian dabil Gasteiztarra. Eskubiz Imanol. Zabaletik. Ez du gurutzatu, Barandika sartu da. Airez pelota errebote ingurura. Lopez. Barandika. Oso arro. Baina barruan da. Eta errebotea Olaranek eskubiz. Tanto luzea. Olaran. Atzelariek parte hartu dute, baina baita aurrelariak jokoan sartu ere. Olaran. Eki. Lopez. Toki gutxi zeukan, baina pelota zaila sartu du. Arabarrak, Olaran, atzera berriro, bote egin aurretik. Eki. Lopez. Barandika. Eskubiz erreboteatu. Lopez. Hau ere eskubiz. Barandika. Imanol Lopez. Zabaletik ederki gurutzatu du ezker hormara eta huts gero Imanolek. Oso tanto gogorra, luzea eta saria azkenean urdinak izan dute Felix. Bai, oso luzi zen da, tanto ez dago inorrepe nahi erregalau, hasieratik nahi dago gogorrekin, eta ikusten da danak gogoaz dauzela zetau ero partida hau aurra eruteko, ezta? Txapelketa hasi zenean izen handiak zeuden eta inor gutxi ikusteko zuen bi gazte haue finaleraino iritsiko zirenik. Bai, nik Barandika Martinen ikusina jokatzen da eki izan beran egun euki, baina pasan urtien neguen Martinen jokatzen zan ostialetan da hori, eta ikustot gazte bat goguaz, eta fakultai deukez, eskubisekin pelote asko sartzen dau, atzeratu itzen dau, eta Xabi Barandika, bai, Xabi Daniatik ondo preparatuta etorri da,
eta ikustu fizikamente ondo dagoela. Eta Xabiri ez da pelotari bat aigua lapurtzen dagoela, baina iruazimiako partidu. Eta momentu honetan ondo oso konfiaute daz, eta ikusiko dugu zeitzen dauen. Olaran da López pareja oso gogorra da, baina Barandikak eta Ekik ez dago amorreik. Olaranen sakea, 2 eta 1, gorriak aurretik. Errebezez erantzungo dio Ekik, behera egin du pilotak. López. Eskobiz, Barandika pasatzen saiatu da ez du lortu. Atzera Gernikarrak. López. Lehengo igandean Lekeition irabazi zuen Zumaiarrak. Eta astean beste torneo bat iparraldean. Olaran bikote duela, Osegorko torneoan ere finalerako txartela lortu du. Partidu etengabi dabil Imanol. Eta oraingoz, 2 partida baino ez ditu galdu. Aurtengo udan Euskal Herrian. Ondo Barandika, bigarren botea egin aurretik sartu du Saskia, pelota sartu. Eraman Olaran, pelota zaila zen, baina aukera guztiak Barandikarentzat. Bai. Mutil handia da López, baina azkenean lortu du. Erantzunik gabe ustea Bina. Bai, oso jokatzen laurek, ikusteko oso zentrote dauzela. Eta ez da dututen, Barandikai askotan kosta itxako tanto itxi, baina bere tanto itxi be kosta itxako. Así que nik usten dut partidu gogorra izango gala. Bigarren berdinketa. Barandikak aterako du. Olaran. Aurrelari ausarta da. Ez nahi eta non nahi, tanto egiten saiatzen dena. Gaizki utzitako orain, Barandika. Lanean segi nahi du. Aurrelari bizkaitarrak. Olaran. Ekik ezin. Pelota gaiztotzen ari zitzaion eta ezin irtenbiderik aurkitu hirugarrena gorrientzat. Nik ondo eki dago, horrelako pelotak normalin Ekik ez da utxik ditzen, baina, bueno, hain dago. Urrengako igual, urrengo kundua sartuko da, bueno, urrengako pentsetan azibiko dauz, ja hori pasau da. Sakea ondo goruzatu du Olaranek. Eki. Olaran. Usteko esan dio Barandikak, bere burua lurrera botata erreboteatu du Barandikak eta oso atzean ipini. López. Barandika. Eki. Kuadro batzuk aurreratzen hasita Imanol López, bere agintea areagotu nahian. Olaran. Barandika bila doa. Moztu. Ederki Olaran. Eki. López. Barandika. Utzi egin dio aurrelariari. Barandika errebote ona daukela jakin da. Lópezek atzeratu. Eki. Aresti daude tantoak Gernika Jaialai pilotalekuan jokatzen ari den Grand Slameko finalean. López. Aurrera egin du Olaranek. Beti gora errebotera. Barandika. López hortxe du Xabi, baina errazen nautxe egin du buruan zer egingo ote pentsatzen arituko zen eta pelota erore egin zaio. Bai, gatxe nahi dau, zer rebote hori López ganetik paseti, ja neko gogorra izan da, baina horrez egia pentsetan nago zer botako zatone, ja begitxu notatzera eta erretzen hau.
ez da izango lehenengoz da azkena bez. Normalin erretzena galtzen duzu, ba, beste pentsamento bat, o beste gauza bat, beste pentsamento jugadei botateko ero buru esartzeatzu, eta azkenian, ba, utz. Pelota da latza jodu Ekik. Berriz ere Amabitik. Olaran. Lopezi lagundu nahian. Gurutzatu. Eki. Errebotera. Olaran. Langile etorri da Paueko aurrelaria, oinetara Barandikari, 5 eta 2, huts, desente ikusten ari gara, tanto gogorrak eta bukatu gabeak. Bai, peloteo luzik, baina azkenin jugada barik amaitxuteko, utzekin amaitxute. Da, ez da, Barandika hola pelotako eta sartu ditu, ekite bai Barandika pelotari batzuk pelota asko sartzen dauna, Lope de bai, da Olaren bai, estilo nipestot Olaran da Barandika atzera zamarak, tanto itxi kosta itxakue, baina eure itxi bai, ostik, bata besti horre atzera zamarak jokatzen dago. Olaranen sakea, Eki, hiru tantoren aldea hartu dute gorriek, Imano Lopez, Ozel laster ikusgarria izan da, Barandika, handen igandean Lekeition, elkarren kontra aritu ziren Xabi eta Imanol gaur ere alaxeari dira, baina lagunak aldatuta. Orduan Zulaikak jokatu zuen Lopezekin, eta Aldazabal izan zen Barandikaren atzelaria, oso ondo Olaran, baita Barandika ere, Lopez bota egin arazi, tokia bat zuen Ekik. Lopez. Barandika. Olaran. Moztu. Barandika. Lopezen errebotea. Barandika jokaldi egingo du eta baita ederki egin ere. 3 eta 5. Bai, zertu ez da normalin rematetan hori, baina konfiantza handiz dabil Barandika, eta kostago oso ondo bota dago, Hortxari gara errepikapena ikusten, ez du denbora askori pasa, pentsatu eta egin bi pareta, bikaina izan da 3 eta 5. Sake gurutzatua, Lopez. Barandika, gaur erreboteatzea askotan tokatuko zaio Gernikarrari. Lopez bezalako atzelari indartsua aurrean izan da. Eki. Lopezek eskubiz, Eki, errebotera. Olaran. Eki. Nor baino nor indartsuago bi atzelariak. Olaran. Berriz ere bai, Pauekoa. Asko ari da sartzen. Laure di pelotari asko sartzaiek, Nik uste dut ez zetonetan partida osoan, bestot fiziku zeikusi ikusi dagoela, Ze horta hainbeste pelote honeran, ikusiko da azkena zein hobetu amaitzen aiegeten dan, Ez da, asko rematetan, aurrelari biziek ez di rematatzaiek, sino pelotari batzuk pelota asko sartu, atzera bota, aukera oso ono naukibideu rematetako. Da, orduan, nik uste azkenako fiziko ikusiko da, zein dugu betua preparatuta duen. Lehengoan esan zuen Imano Lopezek, Lekeition irabazi eta gero, bere burua ondo ikusten zuela, pelota ez zaiola ahaztu, baina fisikoan antzematen duela gehien, Mexikon denbora asko jokatzen
egon ondoren horixe antzematen zuela eta norbait asko jokatzen ari bada aurtengo dudan, bera da, beraz, ez dakit, partio luzeak, behar bada kalte berari egingo lioke, baina mutila handia eta indartsua da, eta euskalo, zer gertalitekeen horrelako kasu batean. Aurrera doa Olaran, txapa gainean ederki moztutakoa, pelota zaila sartu duela Barandikak. Horre, Barandikai ez da erretza, tanto ditzi, kortada juten da, oso ondo juten da, eta pelota asko sartzen da horre. Eki, berdinketaren bila, bi gazteak. Olaran, ederra doa, bote ondi hartuko du, baina hortxe dago Eki. Aukera eman dio Olarani, bipareta ez da eraginkorra izan, Barandikarena bai. Eutxa handia egin du Jan Olaranek. Aukera eman dio aurkariari tanto egin zizan eta bai egin ere Xabi Barandikak. Ekintzen ez usta, zelan dago fizikamente eta Barandika da, baina bai ekibe, baina Barandika da un momento oso honien. Ez da erretza, tanto ditzi Barandika. Horre Olarana pizkat ekibuka binda, ez da bai ondo bota hormabitu eta ondo botatizkutazu Barandikai peloti erretza egiten da. Barandikak eta Ekik, final laurdenetako partida, Aritz Erkeaga eta Lekerikaren aurka irabazi zuten, 11 eta 15 eta 10 eta 15. Eta Olarenek eta Lopezek, Patxi Tamburindegi eta Intza izan zituzten aurkari, hauek ere garaipen erraza, 15 eta 8 eta 15 eta 10. Final aurrekoetan, Olaranek eta Lopezek, Zulaika eta Enbil menderatu zituzten eta Barandikak eta Ekik Beaskoetxea eta Iraskortzaren kontra lehengo astean ezusteko eman zuten. Ekik errebotera. Olaran. Ekigoi Martinez. 25 urteko Gasteiztarra. Hasi berria, lehen da biziko denboraldia egin berri du Mexikon. Olaran, labur geratu zaio, eraman duela ere Barandikak, Olaran ezer egingo du, txokoan utzi, ez da iritsi. Ondo utzitakoan, bien tartean, 6 gerrena gorrientzat. Bueno, aukeru ikideo eta aprobetxaren dauzta, ikusi dau Eki atza zamarrien dauela eta kostaua jarri mitzan, Barandika junda ia zebotako dauen eta zabaldu bihar eukideu. Eta bestie barru egotado, oso ondo egotado baina. Ostiraldean Hondarribian berri txar bat izan genuen. Diego Beaskoetxeak partida bertan bera utzi behar izan zuela. Azkeneko asteetan erdipurdi zebilen arazo fisiko batzuek tarteko. Lehen da biziko seta jokatzeko moduan izan zen, baina gero bukatu gabe utzi behar izan zuen. Xisterako partida datorren larun batean, urrezko Xisterakoa datorren astelenean jokatu behar zuen, Donibane Loizunen barka biharri zen, baina ez da behar bezala osatuko eta haren ordez beste norbait jarri beharko dute. Asteren bat edo beste, geldirik egin beharko du Diego Beaskoetxeak hementxe da gaur, nola ez, beste Gernikar askorekin batera, lotalekua mukuru bete dute gaur zestazalek, 7 eta 5, Olaran eta Lopez aurretik. Arrebote luzea, gora, Barandikak, iaia harrapatu egin du pilotak, uste baino azkarrago etorri zaio gainera. Bai, igual sorpresa modu, pelota franko izan atzelari zentzako, ez da hola pentsau Ekik elako tanik rebotera pelota hori. Eta prest ez da hon, eta hori haitzik ganetik pasko. Azketik eskua atera du, 8. tantoa iritsi dira. Une horretan, eskubidea badute pilotariek epaileei baimena eskatu eta
etenalditxo bat egiteko. Lehengoan Lekeition saskiarekin arazoak izan zituen Xabi Barandikak, lehen biziko seteko azken tantoan. Bigarrenean aldatu zituen, beste bi saski jarri, azkenean Remenek nola edo ala konpondu zion, baina ez zuen behar bezala iraun bukaerar arte, baina aste honetan denbora izan du, eta behar bezala konpondu omen dio takoa, Felix. Bai, hori pasen azta, rebotin behian kontra jote zunin, ze posto batzuk joten daue, alderdixaz, beste batzuk joten da, puntiaz, eta beste batzuk asko joten daue takuaz, da taku indarraz botatu joten mozu ajurtutzen da. Eta gero ez da lotzen zilik lotu, momentu zilik konpondu, da normali beste zesto bat hobi edetezuz, igual zartxua hauek aurrako zestua, igual, ja ez da guztu hain gustora, igual zesto barri bat ataten mazu eta guztoko zestua jokatzen basa, ez da bardine zau guztoko zestua jokatu, ero lehen zau erretiretako zesto bat jokatu. Eta, bueno, hori arazu, berantzako, pelotari izantzako, izaten da, pizkapoko gorra, ez da. Bi saskirekin egin zuen proba, bat baztertu egin zuen, eta bestearekin sake ziru falta segidan egin zituen. Eta berriro lehengora itzulitzen, baina lehengoa ere ondo ez, eta arazoak izan zituen. Eta gero gaina horreta pasatzen darin, sake falta hoitzen duzunin, azkenien buru, ez da guzu, ez zentraute jokatzen, ez da petzetan, ia, sake zelan eta biot, beste gauza batzuk, ez da partidun ja zentraute. Heldu diote berriz ere Gran Slameko Gernikako finalari, 6. tankoa oraintxe egin berri dute Barandikak eta Ekik, 6-8 dugu markagailua. Pitatoren aldea, 3 berdinketa orain arte, Bana, Bina eta Bosna. Bi set ikusiko ditugu 15 tantora. Bikote bakoitzak set Bana irabazi ezkero, 3. Bostela litzateke, ohiko legez. Barandikak aterako du. Olaran. Ondo jarritakoa, aztertua. Oraingoa berriz erore egin zaio saskitik, 7-8. Bai, esku nukideu, Pentsamento buru etorri bako, baina ez da ipa. Tres da, oso ondo ekarri dut zestu korputza, baina ez da ipa. Berdinketaren bila Urdinak, Imano López. Barandikaren errebotea. Eutsi Imanolek. Atzera Barandikak. Olaranek eraman. Ez da iritsi Barandika, Eki bai. Azpitik. Indartsu Ekik. López. Barandika, baztertuta zekoan pilota zaila atera du. Ederki jarritakoa. Errebotepetik Lópezek erantzun. Agintzen Urdinak tanto honetan. Olaran. Eki. Barandika, ez du asmatu. Ipareta, tanto. 9-7 hankasartzea garesti ordaindu du Barandikak. Bai, beran asmu zan, beran asmu batzera gotateko izen da, baina goiz zamarri mota dauz, ez dauki lekoik esker roman hartu da modun, baina beran asmu zen da aurrelari zepaseti, erdi bizien, erdire botatik da ezin zen da. Eta holaran ez da parkatu. 9-7, ia beti aurretik horriak. Eki. Olaran. Aurrera doa Pauekoa, Imano Lópezek joan behar izan du atzetik. Pauekoa ez baita iritsi. Kanpoan. Bai, kanpoan zen da.
Hemen ez da ondo ikusi, baina epaiek ondo ikusi dut kanpon izan da. Gaur hiru epaile etorri dira eta 6 begi beraz pelota ona edo txarra izan den zaintzeko. Aurrean Antxon Alberdi, erdian Julio Gerrika Etxeberria Seber eta atzean Beñat Marku Erkiaga. Oraingoz jokaldi eztabaidagarririk ez da izan. 8 eta 9 lehendabiziko setean, 10 eta 8 orain sakea ez baita 4. marrala iritsi. Ba, eske kontuetzena sakedanak neko laburrataten da biela, beti lehenengo kube laburrata usten do, bat aurretik, bigarrena da. Bigarrena, bai. Eta sakedana da bi laburraten ez da, igual ez estuak engaintzeten motza pizkat, zer? Olaranen sakea. López. Eki. Imanol. Olaran. Arandika. Zabaletik ederki Imanol. Barandika. Eskubiz. Atzera Barandikak, kantoa lantzen ari da. Olaran, bote egingo dio Ekiri. Ondo jarritakoa, baita Imanolek hartutakoa ere. Barandika. Moztu, ondo Olaran. Azpitik orain zabaldu, oso azkar etorri zaio pelota Ekiri eta ez du iristerik izan 11 eta 8. Bueno, zuetazko tanto izan da, baina, bueno, tanto. Azken era etorri da eta, baina, tanto ona jokatzen da, den ezagun, rematia ez da amaitzen tantu, baina oso luzi jokatzen da, pelota asko sartzen. Eta ikusiko dugu azkena arte zeinek aguntetzen dagoen. Olaranen sakea. Eki. Olaran. López. Pelota bat galdu du hasiera, baina geroztik alerik ere ez eta gaizto asko sartu bai. Betiko moduan Imanol. Ba, gero mutila ondizia da, alkantzu eta pelota asko sartzen da. Arandika. Labur geratu zaio, ala ere moldatu da eramateko, baina pelota aukerako izango da Olaranentzat. Pipareta lehendabizi frontisa jota, 12 eta 8 orain arte izan duten alderik handiena, Felix. Bai, aprobetxetan da Olara, pelota nauri hartzen dagoena, eta nik usten dut alkarraz askotan jokatu dugu gainabe Olaranek eta Lópezek, eta bata besti zeutzen dit, bakutsa 6 dauen, eta aprobetxetan da hori hartzen dagoen Olaranek eta tanto ametzeko. Sakea atera Olaranek, Barandikak ez du errematearekin asmatu, Olaranek indartsu, hortxe du Xabik, iritsi egin da Imanol López. Bai, da txarra epini. Olaran, atzera, Eki, hori ez du errematearik izan, 9 eta 12. Ba, nik uste dut Eki, erroabiku botata jundala, ez da ondo bota, eta tanto indau, besti ez da, pizkat lento ibili da Olara pelota hori aieketako, baina nik uste dut Eki erroabiku botata jundala, nahetxe erdire urten. Ez da, ze horre Olaranek momento batean ikusten da, pausu barrure indau, pentsa du barrure doi la pelota hori, eta bera pentsa da, bineo gizi zabaldu da, eta baina ez da, hain ondo bota, baina tanto. Beste pelota bat ateratzeko asmoa dute, lehendabiziko seta amaitu aurretik. Gernika Jai Alai enpresakoak dira, irudietan dituzuen bi pilotariak, eta Jai Alibekoak beste biak.
Ordezkari bana iritsi da Gernikako Gran Slameko finalera, bi enpresa dira. Jaialai World Tourreko txapelketa honetan antolatutako torneoetan parten hartzen ari direnak. 9:12, pelota berriarekin jokatuko dute hurrengo tantoa. Ni beste peloti motetxua toa daue igual urdinen momentoz. Ikusiko dagoia ze itxura mototzen pelota honaz. Eta bueno, betiko da aukeri beste pelota juteko. Baina momentoz pelota barrixe, bizkate joku aldatzeko. Iparota Barandikak murriztatu egin da lehen errebota eraman duenean Olaran eta kosta egin zaio berotokira itzultzea hori ondo aprobetxatu du Xabik. Bai, beran izerritxeaz besto horik zapaltu indago lausta, beran izerritxe eta laban indau. Epaileak ez dura konturatu, ez dute lehortzekorik esan. Bueno, normalin igual epai ikustez badauge, normalin eure pelotara izan dira zu, hemen guztutxe dau eta nire dute ziketzi jo. 10:12. López. Ondo eki. Garbi atera du hormatik. Mostungo. Lópezen saiakera eta tantoa. Bertan zegoen eta amorrazioa eman dio Barandikari. Ia lortu baitu saskian sartzea. Bertan onda, Barandik horre pelotok sartzitzu. Jakin da botako zala, baina 13:10. Olaran. Eki. López. Barandika. Ozta eraman du. Olaran. Ederki urtza dutakoa. Zaizuen atzean. Eki. Ipareta orain. Lópezek. Ederra. 14 eta 10. Orain arte pelota sartzen. Erasoan. Defenditzen eta azken bi tantoetan bukatzen ere bai, partida handia egiten ari da Imanol. Bai, Imanol beti ez da, beran joku beti no. Normalin beti itzen da beran joku. Eta aukeri motza hor, eskerro maikutu daunin Zabalin hartu da eskumiaz, ero barrure jomi ban aurrela izio Zabala, eta erabaki da barrure jutit, eta hormaliku. Azken tantoaren bila, Jai Alibe enpresakoak. Barandika. Olaran, ekik ezin eta bukatu da. Orekatu izan da hasiera, bana 2:05 egin dute, baina handik aurrera nagusitasuna gorriek erakutsi dute, Olaranek eta Lópezek eta azkenean markagailuak erakusten duena baino zailagoa izan da lehendabiziko seta, baina lehendabiziko pausua egin dute eta markagailua alde dutela jokatzea beti bentaja izango da. Bai, hon ikusiko dugu ze pasakoan biharren zetik ez da. Urdinek hone iruazimi dau zetau, irugarrena jokatzeko, ia besti igual relaja urtengo daue, lehenengo zeta iruazi dauelako, ez da ze pasako dan. Ikusten dana da gorrizep, pelota honaz, gustora da bizela, konfiantza guztiaz, niko bizia da, eta gustora da bai Emanol da bai Olaran da bize gustora. Eta bueno, hone biharren zetien ia ze pasetzen da, ezta? Ni uste dut urdinek hilero bizi urten bidagoela, zen eba da irugarren zeta jokatu, o iruazi, eta besti igual punto bat izeleike, relajati, iak lehenengo zeta iruazi dagoen, ikusiko doia, ze pasetzen da. Jaialai World Tourreko sailkapenean buru-buruan Imanol López ageri da 2050 punturekin. Aldazabalek 1007 ditu, Beaskoetxeak 1650, ekik kopuru bera, baita Barandikak ere. Ondoren, Zulaikak 1500, Irastortzak 1200, Olaranek 1150, Egigurenek 1050 eta Lekerikak 900. Gaur, irabazten duten bi pilotariek beste 250 punto
lortuko dituzte, eta haiek sailkapenean lehen aipatu ditugun zenbaki horiei gehitu beharko zaizkie. Bi Grand Slam izango dira, aurtengo 2017ko denboraldian, bata Gernikan gaur amaituko dena, eta bestea Hondarribian jokatzen ari direna. Uztailaren 25ean izango du amaiera, eta hantxe izango dira Euskal Telebistaren kamarak ere. Kantxan dira lau pilotariak eta berehala hasiko dira bigarren seta jokatzen. Olaranek eta Lopezek astenetan bertan elkarrekin osegorren jokatu dute, erraz irabazi zuten Lesbatz eta Etxeberriren kontra, eta finalean izango dira bertako torneoan. Hasi da bigarren seta. Jan Olaran, nota bizia atera dute. Eskubitz, Lopez. Eraman du Ekik, errebotaren ondoren. Aurrez beste saiakera bat egin baldin badu ere. Baina ez du pelota ikutu eta aukera bat zuen. Eki. Olaranen txapaganekoa, atzera Barandikak. Gora. Lehen bereziko pilota goiko Toldora, rebote gainean dagoen Toldora bidali du Barandikak, eta kantoak horrientzat bat eta huts. Gorrixen momentu honetan ikustu fisura barik, oso serio jogatzen. Ja. Olaranen sakea, gurutzatua. Hauek aurrelaria. Eki zigortu nahian. Lopez. Barandika. Olaran. Ikusgarria jauzia. Eki Goi Martinez. Arrura Olaranek. Eki. Lopez. Zabaldo egin da. Imanol. Olaran. Gainera torre zaio Ekiri. Lopez. Kanpora. Izen pelota erretza sartzi be Lopez hain behien. Pentsa daue ormabiku gotati, piskat jokoz kanpo ikusi dauela Barandika, baina kanpora ukutza. Tantoa urdin bintzat izan da, bana dugu markagailua. Eta sakea orain Xabi Barandikak aterako du, hortxe dugu, pilota erraza etzen sartzeko, baina sartu eta tantoa berak egin, horixe zen Zumaiarraren nahia. Eustela izan da ahalegina, eta pelota motela aterako dutela pentsatzen du, Felix. Ba, ni uste non pelota bat lasaiagoaz jogati nahi dagoela eurek, pelote ora, eta ia Barandik aukeren bat hartzen dagoen aurrin tantu amaitzeko, eta horta Lopez epe eskumiaz minditxia itzen dagoen, eta atera du Barandikak, Lopez. Bueno, ya López errekursu dauke pelota motela, ze dauken errebesaz, ez da ubi erreixa, hori dauken alkantzua, dauken errebesaz, hori eitxik ez dauke arduraik. Ikusi biko da, fizikamente zelan dagoan, pelota motela, pelota asko bota bida, eta hemen atzera baiet nana haintzen dago. Atzera Barandikak, pelotak
gora bota du pelota, eskapada harrapatu du, eta bigarren tantoa lehen dabizikoa bezala Gorrientzat. Hori pasna, hane aurrien hartute, aurrenari batek arrematan dakizena, tanto etxeko dut, ez da? Hori poiz pastak, ez da, koste etxako, pizka, xabiri, olara modu, tanto amaitz, ez da? 2 eta 1 Gorriak aurretik. Olaranen sakea. Eki. Utzi Lopezek Olarani. Barrura ederki errebotea. Ipareta, txapara, okerrezpanago. Bai, txapara. 3 eta 1. Gorriak aurretik. Ez urdinak. Gorriek 3, urdinek 1. Alderantziz. Jan Dominik Olaran, sake ateratzeko prest, aurreneko seta bereiek irabazi dute 15 eta 10, bigarrenean ere aurretik dira, 3 eta 1. Markagailua alderantziz, 3 tanto Gorriek, 1 urdinek. Barandika, López. Gainetik pasa, eta laugarrena bikaina. Bai, pelota horrez minatu zitzen da benon López. Estik ez da bize gustora. Peloti motelagoa oso, tranquilagoa oso, betua gustora da bize. Eta horre ikusten dena López, eskumia sartzen da hori, beratzi 10 kuadrun, minatu zitzen da hola. Olaranek atera du. Eki. Huts, orain Olaranek. Bigarrena urdinentzat. Bueno, euren pelotia aprobetxau bidau, Urdinegon eurik ez dizela galdu. Tanto itxe motze besti, bale, baina eurik ez dizela galdu. Euren pelotiaz, eutzi, eta ia aukeri dauken, tanto rematago. Oraintxe aterako dute euren pelota. Barandika. López. Imanol berriro, 10. kuadroan, bere nagusitasuna ezarri nahian. Barandika. Olaran, erori egintzaio hau ere. Bai, bian. Hoi ez jugadi botat ez da jun, Zeneko, ona, postura sartu eran pizkatu nutzen dau, digule pentsakoan kostau botati, ez da hit. Ez dakit. Aurre Samarrin hartu da pelota hori eta igual pentsakoan jugadi botati. Ia. Berdintzeko aukera izango dute orain Gernika Jaialaiko pilotariek 3 eta 4. Baina niristen dute sozer neba da urdinekein, onako pelota bat azen bideola, motelaz. Ez dakola komeni Lopezi, baina eurek ikusten dit tranquila jokatzeko pelota horraz. López. Atzera berriro Gipuzkoarrak. Eki. Eskatu Imanolek. Txapagainan moztu. Ondo iritsi da Barandika. López. Hor Barandika hori pelota sarte, atzera izan pasan bideo. Pelota motelaz baina be, nahitxe larri bota, koldurez bota, baina pelota motelaz ezilik hori ekibukazioen. Horra aurri hartute, 7 kuadrun hartu da modun, harina, 7 kuadrun, igual hartu da 5 kuadrun, horti pasan bideo atzela izan. Rebotea dizela, pelota motelaz. Pelota kada ona Ekirena. López, Barandika. Berriz ere eskubiz zabaletik Imanol. Barandika. Morrazio jokatzen ari da Gernikarra. Ez du asmatu txokoan luze samarrutzita. Eki. López. Olaran.
Bai. López. Eki. Asko aterako da errebote hori Barandika. Txokoan. Rapatu Lópezek. Moztu. Oso ondo moldatzen da hor Barandika. Olaran bikaina. Oso ona errebotea. 5 eta 3. Olaran oso ondo rebotea du, Eki junda aurrera. Ia aigetezan, baina ez da llegau. Hirutik bat egin dute bigarren set honetan. Olaranek eta Lópezek eta pelota aldatzeko asmoa azaldu diote atzeko epaileari. Bueno, estrategia modu ez da, igual arnase pizkat hartzeko bai, inoz, claro, igual ezin duzu zegusten doton, 8. tantur arte ezin da euskatu. Bueno, pizkat arnase hartzeko, pelota alegitzen azten da, eta pizkat hori arnasi bueltau. Ze hau tanto, neko saso honetan, neko luz izen da, eta desgasteko tanto izen da. Lehengo pelota da, Felix. Asmatu duzu. Estrategizia esaten da, azkiak ezin duzun, bueno, poltza, elegidu, peloti elegitzen mazion lantxe, ze estrainetuzten oso gustora ez pelota horra jokatzen, aldatzi Lópezek. Baina horrek beste irakurketa bat ere badauka, hain zuzen ere urdinek pentsatuko dutela hori egin baldin badute, seinale fizikoki behar bada nekatzen hasita daudela. Eta hori kontuan hartu beharko dute. Hori etxi dinotzut, urdinek pelota asko sartzen dago Europe, así que ez da izango horretza iruazti, jokatu miko da. Pelota asko botabiko da frontiza, egin bada iruazti. Olaran. Antxa, aprobetxau bidau. Ederra bipareta. 4 eta 5. Jugada botateko pelota bizia hauaz, beti bizkorra botatezu. Baina, aukeri deguzu bestik, tanto etxuko zuen norbera ibe. Hone, konturetuko zima López bizkat, beteta daula, da hau peloti bizka berotzen dani beste barri bat. Eta dizela, eta ia. Pasaba López edauke rekursu, horrebeste esporzuen barik, pasaba igul, Dabil igual larrei agusetan eskumiaz, baina pelota motelaz, ezin dago eskumiaz jokatu, errebizaz bitxu, noa ino bota dago nintxe. Ederki etxi dio Ekik. Errebotearen ondoren Imanolek eskubiz, nola edo ala, aurrera orain Eki. Berdinketaren bila urdinak. Ona, hori. Hortxe du Xabierrek. Erdian gelditu zaio eta tantoa sorte pizka batez. Nik uste dut, ikusi nagoela azkenengo momentun zabala dela, eta nizin dugu barrure bota nizin dut eskerro nikutitza, baina ni betetzen dut barrure botatu nizin nagoela, hor, momentu horretan. Ze ikusi abestik korrika doiela zera zabala, eta pizkat ikutitza, baina besti ja pasotu onda. Bigarren berdinketa, bigarren set honetan. Debe, bost nahi dagoen, lehen ostetien. Bai, eta handik aurrera, gorriak nagusitu dira argi eta garbi. López. Barandika. Menos mal, luzidan. Ederra da hori. Gainean, aukera Olaran entzat, zer egingo du, moztu. Barandika. Pasau. Barandika. Ez bihurtu. Egotia hori zelan eba dago. Baina pelota horraz, pasau. Horaz López Imanol. Horaz ez da uso horta suave eskumiaz botata, ez da. Barandika. Aterako da hori ere. López, enban egin dio. Barandika. Beste bat. Hau bai. 6 eta 5. Aurreneko aldiz. Bigarren set honetan aurretik dira urdinak.
pelotia zeure pestado itxeginik, daia jokatu, eta Barandik tanto itxego asko kostetzen da, eta pelota motera zondio geixa. Da berak atzera ondo botatzen da peloti, eta etxen daguna da, kastigetan da Asko López, ia euste motza. Eta bueno, gero hau irasiesko, iruar setina pizka, deskantzo pizka badauke, eta bost tantore zeneran, aukeri daukede rekuperetako. Zenbazan amarra, diferenti da, baina bosta oso laburre da, eta horre pizkate bida, suerte pizkate bida. Giro ikaragarria Gernikako Jai Alai pilotalekuan, Grand Slameko finala ikusteko. Diego Beaskoetxea Xabi Barandikaren lehen guzua da, eta hemen kanpo aldetik aldik eta aholku gehienak ematen ari zaizkio. Nik banitz neuk, beste tanto bat, pero bi askazo igual lagunteko nuke peloti eta atako nuke beste barri bat. Ze ikusten da pelota barrizaz, esaten nago pelota barrizio motela, azkenien ikusten da urdinek askoz bobeto dabizela eurek. Eta orduan nik ia López hortan mingitxia itxin dagoen eskumia esatzen dagoen. Barandika, Olaran. Eki, oso seguru ari da. Gasteiztarra. Oain bai. Barandika, López. Txula. Seina. Hirugarren berriketa bigarren set honetan, meritua Imanol Lópezena tanto honetan. Olarandekin hitz egitera doa. Adierazpen teknikoren bat eman diola iruditzen zait. Behar bada kolokatzeko zerbait edo zizinketaren bat. Ez dakit, zozeriko pekusiko dago ez dagoela ondo etxen, beran gustora ez dagoela, eta esango bueno, azkenein hausia, ez da, atzelarixi da haintzen dagoena, atzetik askoz bobetua ikusten da partidu aurretik baino. Da hori normalein dirigitzen dagoena atzelarixi da. Barandika. López. Berriz ere errebotea Eskubiz, Xabik, pixka bat kargatu egin zaio. Eta pelota erosoa orain Imanolentzat, baina ez du aprobetxatu. Eki. Txulare bila. Olaran. Ez da pelota erraza Ekirentza, baina ederki jaso du. López. Olaran. Ondo. Eskubiz orain Jan. Tokia badauka Ekik. Olaran. Oso langile gaur. Baina beste batzutan izan duen ausardia erakutsi gabe. Ez du asmatu Ekik. Olaran. Moztu Eki. Errebotera. Oain, ez da ondo. Ondo, Eki. Pelota zaila asko sartzen ari da orain. López. Hor salbatu du atzelariak aurrelaria. Atzelariari utzi dio Olaranek eta zeutxa egin duen Imanol Lópezek. 7 eta 6. Eskerrak eman dizkio Barandikak Ekiri jokatu duen tanto bikainagatik. 8. Iritsi arte itxaron beharko dute. Atxeden hartzeko, baina nik uste Laurek ere gustora hartuko luketela orain atxedena. Bueno, bai, Laurek hartuko gustora, baina ikustite zelan dagoen ebar partidu, urdinek igual nediko daue jarraitzu. Ia, tanto batzuk geixa itzen dagoen. López. Gogorra da partida. Eta nekeak agian
zer esana izango du. Azkenen baitzan. Olaran. Bueno. Barandika. López. Eki. Olaran. López. Pelotaren bila abiatu da. Eta idean harrapatu du. Errebotea Eskubiz Olaranek. Barandikak atzera. Ez du López pasa. Zomeiarrak Eskubiz, zuzen. Eta bera Barandikak zestia, ze behide da. Eta engaitxe itxutzao, ez da libretan peloti. Olaran ondo. Baina... Bai, Eurepe atzera asko ataketan da, bueno, Olaranek normalin be asko ataketan atzera, Ja, bera eki be, antzaute, pelota asko atzera bera ibe. Eta lanak saria eman dio azkenean Olarani. Eman eta eman aritu da eta azkenean zabaldu egin da pitin bat. Eta ekik ezin izan du anatzetik erantzunik eman. Pelota berdina eta dabe. Zatzut, pelotu indaue, eure gustorua, zabe, pelotu da peloti. Hori etxe dinotzu pelota barri atako neuke, fizikamente ondo badaz, ja beste asuntu bada, baina fizikamente ondo badaz, pelota barri bat eta jarraitzu beste logos tanto, eta aurreko peloti atean duzune, otxutxutzen da, eta ez da goten nahi bizi. Baina, ikusteako, ja peloti berote daula. Olaran, etena izango da, Tantonen ondoren, ez du asmatu Barandikak, Olaranek, bai, oso ondo, indar gutxirekin nahita. Lehen ondo urtutza, barrure bizina bota, puntu hartutza, eta honen direkto junde barrure, baina eskure torriago. Pena, ze ondo junda Barandika aurrera, pelotia bile eta aukera ondixiek galdu du. Eta marka gaiun aurrek ipintzeko. Eta nahi izan ezkero pelota aldatzeko ere bai. Bai. Baina, bueno, hori eurek ikusi bida, azkenin ez da, zer gustora dauen, baina neuke ikustxe, zabatzen modun fizikamente ondo bada zer zema ondo, beste pelota barri bat atako dugu. Gran Eslan, Gernikan, gaur iritsi da azken geltokira. Hondarribikoa martxan da eta abuztuaren 25ean ostiralez jokatuko dute finala. Postaldi pilotalekuan, bien bitartean, han eta hemen, Master Seriesak jokatu dira. Markinan lehen dabizikoa, Beaskoetxeak eta Etxebak irabazi zuten. Bigarrena Aritz Erkiagak eta Aldazabalek Mutrikun. Hirugarrena Lekeition, Zulaikak eta Lopezek aurreko asteburuan. Iparraldean bien bitartean, lehen dabiziko Mastersa Donibane Loitzunen, Beaskoetxeak eta Lekerikak irabazi zuten. Bigarrena Goikoetxeak eta Etxetok. Hirugarrena Beaskoetxeak eta Lopezek. Eta laugarrenean finalerako sailkatu dira Ola eta Lekerika. Datorren astean jakingo dugu aurkariak zeintzu izango dituzten. Bestalde, Urrezko Xistera Biarritzen final aurrekoetan sartuta dago. Egigurenek eta Minbielek finalerako txartela lortu dute eta beste final aurrekoan Goikoetxeak eta Lekerika jokatu behar dute Beaskoetxea eta Etxetoren aurka, baina Diego Beaskoetxea min hartuta dago. Hondarribian ostiralean ez zuen partida bukatzerik izan eta honen bestez antolatzaileek beste norbait jarri beharko dute Gernikarraren ordez. Eta Hondarribiako txabelketan Aritz Erkiaga eta Irastortza dira lehen dabiziko txartelaz jabetu eta finala jokatuko dutenak. Gernikan gaude lehen dabiziko Seta, Olaranek eta Lopezek 15 eta 10 irabazi dute. Bigarrenean tanto bakar batez dira aurretik. Gainean Barandika eta Eki Martinez. Gogorra izango da partida, ordu betera inguratu dira eta oraindik asko falta dela iruditzen zaigu.
Atera du Olaranek. López. Olaran. Barandika. Eki. Imano López. Horko lasaia. Etenaldiaren ondorengo hau. Barandika oso zabalean. Ozta eraman du. Barrura egin du pilota, gantxe zen López. Eta hartza hori. Gehiegi, gora. Zortzina. Bosna, seina, zazpina eta zortzina egin dute. Ea pelotarekin zer erabaki hartzen duten. Ia. Epailaren gana datoz. Orantxe hitz egingo dute. Pelota berdinez. Bai. LP fiziko kizti gul ez da ipa, batez eki pelota asko bota dau. Barandika ikusko neko ondo, baina ekik pelota asko bota dau eta kosten ganko ja luze doi partidu hori. Bederatzi garrena, Barandika eta ekirentzat, bederatzi eta zortzi aurretik dira berriro. Denborari galdu gabe, beste sakea ateratzera dator Gernikako aurrelaria. 27 urte ditu, bigarren urtea profesionaletan, Xabi Barandikak. López. Eskatu egin dio Barandikak, baina ekibera sartu da. Bai, ez da izan pelota hori ondo indau sartzen, nahitxe eskatu. Pelotari ez da izan zaban asko urtengo. Ona rebotea, Barandikak. Ai. Gaiztotu egin da pelota hori, eta gola. Ez, hondik ez, bai. Bederatzina. Hemen hain altura ondixe duke, Markinen obesteleko bat sari daulekun, joko banarina hori, baina hemen hain aukera altura ondixe duke, eskerre orma jundalako eskerreko zara, baina zontzin alturi itxik, aurreko fontiza ondo juntzak. Oskarren berdinketa jarraian. Pelota berarekin jokatzen ari dira azken tantuetan bi bikoteak. Olaranek atera. Eki. Oso gutxigatik sartu da rebotean. Olaranen rebotea oso ona. Lópezek eskatuko dio. Enmatera joango da. Altura gutxirekin. Barandika. Eskubiz Imanol. Ipareta. Harrapatu Xabik eta jokaldia berak egin gero. 10 eta 9 nik uste Lópezeren ekatzen hasita dagoela. Bai, hor zabalin hartu dau, engainek eta bota da petzetan egotzate planti ormabiku botagotzatela eta barrure botagotzat eta ino planti honeta ormabiku eta bota inda ormabiku eta besti zain onda. Partida handi egiten ari da Imanol López, baina oraindik ez da bukatu eta trote handia darama azkeneko asteetan Zumaiarrak. Txula. Barandika hor da. Danetin. Ipareta ederra orain. Olaranek, Amarna. Tanto azkarragoak orain Felix. Bai. Horraz peloti horraz, ez dugu zehetxik hain aurri jokatu. Enipesto pizkatek txula zein dobi daula, ze
jaikixe, behien itxe modu jaikixe peloti urten ingo dau, da zik balandik arremote oleke. Da orduan usteuk hain aurrien jokatu pelota horraz. Pelota barresi danin bai, ze rebotera sinuzu asko pelota asko itxi. Baina pelota horraz, oin momentu dago moduan, bizkat txula zein du. Eta urtete modau, arrongo da barandika rebotietako. Moztu barandikak, Olaran. Eki. Azkar atzeratu du. Imanol. Erra Pipareta bere, 11 eta 10, aurrelarien joka ikusten ari gara azkeneko tantoetan. Zirte edo Zart, aukera dutenean, bai Barandika zein Olaran, arriskatzen ari dira, eta oraingoz. Bai, biarrezetik askoz remate gehiago ikusten da, ja, enkantxeute da ez. Eta esaten azta, ja, fiziku ez da bardine lehenengo zetin daun. Eskatu egin du Barandikak, baina ezin izan du pelota hori, txaparen gainean jarri, 11-na. Piskat, ganetik pasadu, piskat urrei, gana etorriako pelota hori. Eta aukeri ukideu, ze asko, nahiko urten dau, mineitzeko modun rebotin, baina ez da pentsa horren beste urtengo daulik, ze hor da, zain, azkenik gana etorriako. Zortzigarren berdinketa. Eki. Antzo Beaskotxearekin jokatu zuen Hondarribian. 24 orduren buruan bi partida jokatu ditu Gasteiztarrak. López. Ondo Barandika, gainetik pasako du. Eraman Lópezek. Barandika. Imanol. Gero eraman behar Ekik, ezin. 12 eta 11. Antona jokatu du Lópezek orain. Bai. Hiru tanto behar dituzte partida bukatu eta titulua irabazteko bi hauek. Lau egiten baldin badituzte Barandikak eta Martinezek. 3. seta jokatu beharko lukete 5. Olaran. Eki. López. Barandika. Eskubiz zer egingo du Manolek. Botea eginerazi. Olaran. Eki pelota zaila sartu du. Olaran. Aurrera da Ineki. Aterako da. Ondo errebotean Olaran. Lan asko egitea egokitzen ari zaio tanto honetan atzelari urdinari. Bipare eta Olaranek, tanto. Ona. 13 eta 11. Oso ondo. Dana atzera barik, natzimein horaz peloti horaz barretz, ja neku bizite da. Velozia diaz, pim-pum. Ondo gutado. 5 eta 11 arte, zenbaki, berdinketak izan ditugu, 12. ez da izango, bi tantoz aurretik baitira orain Gorriak, Barandika. Olaran. Eki. Imanol López. Eki. Utzi Olaranek atzelariari. Imanol. Gurutzatu. Ondo Eki. Aurrera Zumaiarra, txikitzera da txaparen gainean, tanto, 14 eta 11 bakarra falta zaie, Olarani eta Lópezi azte tanto egin duen orain ere Imanolo. Bai, ikusten da horaz peloti horaz gustora da bizela, eta nik
zagoten alende. Nik egin gondena peloti aldatu, fizikamente ondo nuzkero, pelota motelaz, eta ez emune eure jaukeri gustora jogatze. Azken tantoaren bila Olaran. Barandika, barruan. Ez, bukatu da. 15 eta 11, errematera kanpora eta Grand Slam Gernikakoa Olaranek eta Lopezek irabazi dute. Landutakoa lehendabiziko seta. Bigarrenean ere ez pentsa erraz irabazi dutenik, baina azkenean naiz eta ondo jokatu duten Barandikak eta ekip gehiago izan dira Olaran eta Lopez Felix. Gero aparte, set bisiek, markai ikusitxea, 15-11, moten dau erretze iruazi daula, ez da izen ikusten dut set bisiek oso partidu gogorrak izan dilega. Berehala harrapatzen aldageletan sartu aurretik. Lehengoan Lekeition gugana ekarri genuen irabazi ondoren eta gaur ere gauza bera egingo dugu. Kamara gugana etortzeko moduan dugun bitartean partida gogorra izan da dene jokatu dutena. Eta ea, Zumaiarrak zer esaten duen, etengabe partidak jokatzen ari da han eta hemen. Eta ea, zer dioskun Zumaiako atzelari handiak. Bueno, Imanol, zorionak. Mila esker. Nekatuta. Bai, oso nekatuta, baina beti esaten den bezala, ez? El esfuerzo no se negocia. Azkener arte, hortxo gara. Zemagarren partida izan duzu aste honetan? Hiru partidu aste honetan, eta bueno, hori da udalako menua, ez? Eta eskerrak hortara etorri naiz jokatzera. Suertez, bihar ez dut lan egin behar eta oso gustora. Baduka denbora pixkatu baino ostegunera arte deskantzatzeko eta benetan pozik. Fisikoki ondo nola jarriko zera, deskantzatuz eta partidu asko jokatuz? Bueno, ni pentsatzen dut jokatzen gauden bitartean, disfrutatzen gaude eta gorputzare egiten joaten da, ez? Baina nire kasuan, jolastu berdanean oso gustora eta deskantzatu behar denen ere bai. 15 eta 10 eta 15 eta 11, baina ez da erraza izan gaurkoa. Ni garbi daukat, udara honetan gerra matean ator, ez naiz nekatzen. Gazteak oso pozgarria, ez? Finalera lan handia egin eta gero iritsi dira, baina finalak dira. Txapelketak, esperientzia hor daukagu eta banekin azken momentura arte partidu atzela bukatzen. Orain arte egin duzun partidurik onena zure iritziz? Gogorrenetakoa bai, baina pentsatzen dut giroagatik, etorri den jende guztiaren gatik, etxetik kanpo jolastu dugu, etxeko bikotea zen nagusi, baina gustora, oso ondo sentitu naiz. Galdera zen, ea zein dan zure iritziz zuk egin duzun partidurik onena udan? Agian igual San Juan de Luzen Irastorzaren kontra, edo, azkenean saiatzen naiz, partiduanak balantze pixkat mantentzen, batzuk hobeto ateratzen dira, beste batzuk okerrago, baina esateten bezala importantena da emaitza, ez? Nola irabazten den, beste gauza bat da, baina emaitzak hor daude. Zorionak. Mila esker. Imanol Lopezen zain daude. Sari banaketa egiten hasteko. Eta entzun dituzu, Felix, Lopezek esandakoak. Bai, zuk galdera hona egin dezuzta, deskantzut fondo hartzen bada, jokatzen ez da. Nik uste dut berak esan daula ondo, besto nik hartzen dozu jokatzen fiziko hori, baina deskantzu behar dezuzta. Ze nervio hori ez duzu beti ikutxe puntu-puntun, eta bidezetezu gaina behudan, beruakin izerri asko botatezu, eta korputze neka horitzen da, da horren dantzimen deskantzo txikitsu bet ondo etorten da. Beran, niko goratzena nire sasoian jokatzen nahi bul llebaten 16, da hurrengo 14, igual 30 partido bi llebetetan, da igual astin dantzimen igual lau jarraian,
Eta ondo fizikamente, ondo mantenitzeko ondo. Baina deskantzo pizkape korputze bielzeten dago. Pizkat aurrengo partidureko, pizkat nervi hori topera ditzeko. Hortxe dira bi protagonistak, Lekerika eta Eki. Podiumeko beheko koskara igo dira eta atzetik jarraian irabazleak. Sailkapen nagusian lehen lider López balin genuen, are eta liderrago izango da gaur 250 punto eskuratu baititu. Beraz, sailkapen buru-buruan 2300ekin geldituko da Jai Alai World Tourreko sailkapenean eta urrengoa 600 puntura utziko du Ibon Aldazabal. Olaran 1150 punturekin zegoen eta gaurko 250ekin Irastortza harrapatuko du sailkapenean, biak 1400ekin geldituko dira. Txapelak buruan jarri dizkiete Olarani eta Lopezi, joan den igandean Lekeition nagusitu zen Zulaikarekin batera Zumaiarra. Eta Olaranen lehen beriziko saria da aurtengo udan. Amaitu da lehen beriziko Gran Slama. Uztailaren 8an ekin zioten hemen, gaur amaitu dute eta hemendik aurrera begiradak besteak beste Hondarribian jarrita egongo dira. Bi aste barru, antxe izango gara Felix Espila eta ea, hain beste jende gerturatzen den eta gaurkoa bezalako partida ona erakusten diguten. Bai, hori da, ezta. Nik uste dut azkenian dan pila bat emidala jetik hartzeko ez berri doz, hau kirola oso berezize da. Eta ikusteko modoko kirola da eta oso espektakularra. Eta, bueno, lana hain eskero, nik uste dut jentia ekarriko dagoela. Hortxe dira irabazleak eta bigarren selkatu diren pilotariak, podiumeko irudiekin utziko zaituztegu, besterik ez, agur, ondo izan, besterik ez, Gernika Jai Alai pilotalekutik. Hurren arte.